Euskal Herriko Laborantza Ganbararen joan den udazkeneko diru bilketa agro-oihangintza izan zuen ardatz. Gaurko saioan Mirentxu Azkarragaren Sarako Atxurialde txaldean egongo gara zertan datzan ezagutzeko. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan agro-oihangintzari buruzko proiektu hau ezagutzeaz gain departamenduak otsoa urruntzeko plantan eman nahi duen dispositibo baten berri ere izango dugu. Ongi etorri Iparraldearen orenera. Pirineo Atlantikoetako departamenduak ostegun eta ostiral honetan bere aurrekontua bozkatuko du. Helduen urterako finkatuko dituzten finantzia ez hitz egiteaz gain, Pirineo Atlantikoetako departamendua lantzen ari den dispositibo baten berri emango du. Lakeko MBI enpresarekin lantzen ari den dispositiboaren helburua otsoa kabalez urruntzea da. Hain zuzen, Tierrikajek departamenduko lehendakari ordea eta laborantzaz arduratzen den hautetxiak azaldu duenez, dispositibo honen baitan otsoen feromonak dituzten lepokoen inguruan lan egiten ari dira. Ardiak lepoko horiek izango bazituzten otsoa urrunduko litzateke pentsatuko lukeelako otsoak ere direla. Si on équipait les brebis de ces colliers, d'éloigner le loup. C'est-à-dire que le loup penserait que ce sont d'autres loups. Dispositiboa eraginkorra izateko arditroparen bierenak eraman beharko luke feromonak dituen lepokoa. Saiakerak jada eginak izan dira atzerrian, hala nola, Suitza eta Italian. Departamenduak gaurko bileran Frantziar estatuari dei egingo dio dispositibo hori ezagutarazi, martxan jarri eta saiakerak egin eta saiakera horien emaitzak aztertzeko. Batez ere laborariak ez usteko erantzunik gabe. Ça peut être amélioré, mais au moins que nous expérimentions et qu'on ne laisse pas les éleveurs sans réponse. Jean-Jacques Lasser departamenduko presidenteak bilera bat eskatuko dio Goi Pirineoetako departamenduko presidenteari dispositibo hori bi lurraldeetan martxan jartzeko helburuz. Minbiziaren institutua estreinatu dute ospitalean 60 espezialista batuko dituen unitatea guztiak minbiziaren inguruan denen arteko koordinazioa hobetuz eta baliabideak batzeko xedez. Horrela, gehitxoari arreta pertsonalizatuagoa, multidisciplinarra eta globalagoa eskini ahal izango zaiola nabarmendu dute. Punta-puntako ekipamenduekin, baita zirugian, ebakuntzetan eta iruditerian ere. Halaber, tratamendu eta terapietan dauden berritasun guztiak eskura izanen dituzte unitate honetan minbizia duten gaixoek. 2023an 900 ebakuntza egin ziren lurraldean minbiziarekin lotuta. 22.000 joan etorri Baiona eta Donapaleuko ospitaletan, gehienak kimioterapia eta immunoterapia jasotzeko, eta 15.000 kontsulta izan zituzten. Mirentxu Azkarragak 2012an bere aitaren segida hartu zuen Sarako Atxurialde etxaldean. Hasieran baratzegintzan instalatu zen, baina duela urte bat, pentsatu behar nuen beste egiteko manera bati, bezko bat ditut bizkajarazoak, eta baratzegintza biziki zaila da. Orduan erabaki dut Euskal Segia egitea, parte batean. Helburua da, Segian tailer desberdinak egitea, ez dut bakarrik egin nahi gauz bat, Paske maiz gertatzen delarik zerbait edo animalekin edo aroaren gatik negutegian, segitan dena galtzen duzu. Eta bere behar berriei erantzuteko zuhaitzak landatzea erabaki du. Segientzat izanen da itzala, izanen dira gaztain ondoak ere gaztainarentzat, adibidez, ez segidan biztan dena, urte bat zen buruan. Gero hemen negutegiarentzat arazoa dugu aizearekin, orduan landatuko dugu esia handi bat aizea mozteko, baditugu hainiz arazo plastika hausten zaigu. Eta oiloentzat beste helburua, desberdinki landatuak, ez da segientzat bezala landatua, hori da itzala ekartzea animaleri eta janaria. Honi agro-oihangintza deitzen zaio, eta zuhaitzek dituzten onurak laborantza ekoizpenetan erabiltzea du xede. Funtsean, arbola edota esiak hazkuntzan txertatu edo lotzen dituen praktika agroekologikoa da, eta Euskal Herriko Laborantza Ganberak 2015etik laguntzen die Mirentxu bezala bere etxaldean zuhaitzak landatzea erabaki duten laborariei. On a constaté que à la fois les arbres sur les fermes ils ont tout à fait leur place, mais que cette place elle est pas toujours connue. Ikusten genuen zuhaitzek bere lekua dutela etxaldeetan, baina usu funtzio horiek ez direla ezagutzen.
eta batzuetan zaiela birlandaketa hori egitea. Ezagutza teknikoak behar dira, nola landatu, noiz, zuhaitz horiek nola entretenitu, denbora hartzen duen gaia da eta justuki etxaldeetan ez da denbora asko izaten. Nous on propose un accompagnement qui va être technique. Guk laborariei laguntza tekniko eta administratiboa eskaintzen diegu. Zuhaitzak landatzeko estatuaren diru laguntzak daude, eta hori lortzeko behar diren papelekin laguntzen diegu, baina bereziki aspektu teknikoetan zentratzen gara. Landatu nahi duen horrek ze helburu dituen ikusten dugu, ze behar dituen aztertu, eta elkarrekin bideo horri bat edo proiektu bat eraikitzen dugu dosierra osatzeko. Honekin hainbat urtez egindakoa desegiten da. Alegia, lehen laguntzak eman ziren zuhaitzen kentzeko. Horregatik, kontzientziazio lan bat ere beharrezkoa da eta hori ere egiten dute. Pixkanaka, bere fruituak ematen ari den kontzientziazio lana. Et du coup, depuis une quinzaine d'années, on a accompagné presque une soixantaine de paysans sur ce sujet. Azken 15 urteetan, 60 bat laborari lagundu dituzte agrojangintzan. 35.000 zuhaitz landatu dituzte, 35 kilometro esi orotara, eta etorkizunean bide horretatik jarraitzea espero dute. Zuhaitzak onuragarri lurra eta laborarientzat, baina baita gizakiarentzat ere. Eta horren adibide, Senpereko San Christof nekazaritza edo laborantza lizioko ikasleak. Aurten, proiektu honetan parte hartzen hasi dira, konzentrazio arazoak dituzten ikasleekin. Klase hori sortu duela 6 edo 7 urte, eta klase txikiak dira, beraz elgar ezagutzen dira, garlan egiteko ere untsa da, eta praktikatzean gero hobetzen dira izigarri fite hor, kasik urtero baitu bak pro egiten dutenak edo BTS hartio egiten direnak. Esperientzia positiba. Izigarri positiba jentzat, batzutan rekuperatzen ditugu eta ez dute eskola maite edo ez dute sentzurik atsematen, eta hor gero eta gehiago esperientzia hona dugu. Zuzeneko eta zeharkako onura asko zuhaitzek eta baita agrojangintzak, eta bide luzea egiteke oraindik. Bertsozalek gozatu ederra hartu dute barda Baionako Kalostrape ostatuan izandako bertso musikatuetan. Aekak antolatuta Miren Artetxe, Mizen Mateo eta Madiane Txoperena bertsolariek Eki Erremundegiren gaiak gorpuztu dituzte. Bastian Marian eta Patxi Amuleten erritmo eta doinuek gidatuta. Ikusentzuleok Agako Auzitegiko epaile baten papeletik Miren Artetxek Makroni eskainitako bertsonekin doakizue gure gaurko agurra. Bihar arte! Dira, hizkuntzen